Kaixo, Martin! Kaixo. Zer modu? Ondo. Zure bai? Hori bai, hemen agentea hartuta, baina zu etorri zara, eta eta mila esker etortzeagatik. Ez da ezer eta zer bat. Martina Melibia, sekretutxo bat kontatzen utziko. Sekreto bat kontatzen, bai? Atzo bere urtebetatzea izan zen. Zenbait urte? 35 urte. Gaztea zen. Bueno, gaztea. Baina ondo gelditzeko esatea kategoria master, nik uste dela veterano, pano zarras esateatik master esatea dute. Atletismo munduan ikusten dugu gogika munduak nola zinen mundu honetan. Bueno, nik bizita guztian egin zerbait kirola, baina, futbolan aritu izan naiz, 26 urte arte, eta, erabaki nun, gai lesio atletikan lan egin antolatzeko da pixkat gaizki moldatzen nintzen, eta utzi nun futbola. Eta, korrika egitea beti gustatu izan zait, eta, orduan anaia eta iruditzea pixkat korrika, triatoian, da mundu hortan. Eta, behekin hasi nintzen noixean behin gehatzen, bueltatxo bat beste egiten, de hecho, hasieran mendien da hasi ginen. Eta, gero ikustezea pixkat hobetzen, eta azazea lasterketa batzuk egiten, popular mailan bat, eta, ikustezu lasterketa hobetzen egin zehala, eta, pentsatu nun urte terri pasa ondoren, entrenatzaile bat hartzea. Eta, guain ja nikoa, 8-9 urte atletismo egiten. Gogika zemo eta mendia asfaltoa edo? Ez mendia esati zuta, ziren bai hasi nintzen aurrenengo pare bat lasterketa mendia, baina guain urtiak nikoa mendia egin gabe. Bai iruditzen zerbait polita edo probatzekoa, baina erabat ezberdina gugite duenakin, da hobi bezala noiz hemen egiteko ondo, baina aukera, igual crossak dira politak, crossak oso politak iruditzen izkit, gogorra dira, baina politak. Asfaltoa ere lasterketa politak asko daude, adibizio handian den Behobia Donostia urte batzutan egin izanet eta oso lasterketa polita. Eta pista agian ez da horrein polita, pistako lasterketak, baina, azkenean agian marka lortutakoan, satisfazio gehien ematen zuena bertako lasterketa dira. Zetako partzen zara gogika egiteko garaiak, zer da zure helburua? Helburua batipa da, ondo pasatzea, hau egitegu hoi bezala, eta helburua da hoi badela, baina egia da, beti jartzea helmuga batzuk edo helburu batzuk, eta, denboran poderez, zaiatzea horiek hobetzen, ezta? Denbora batzuk, edo, ea egiten dudan denbora hau, edo batipat hori da. Baina, azkenean osasuna laguntzia, lesioa laguntzia, eta, denbora gatatzen maia egin da, bestela, Lasterketara aldea egongo da, bai, ez? Esati zute, azkenean pistako lasterketa bat, cross batekin ezin da konparatu, crosseko bat asfaltoko batekin ere ez. Eta gero pistan bertan ere, azkenean txapelketa banima da, karrera estrategikoa izan da aldu. Marka bilatatzen jende guztia, normalean denak helburu berdinekin nola dean antzekoak izaten dira, baina bai, lasterketatik lasterketa mundu bada. Zer sentitzea Behobia baten adibidez? Behobia bat, ni adibidez urte batzuk nikoaia egin gabe, baina Behobia edozen lasterkari korrika ibiltzen bizitzan behintzat egiteko aholku emango nioke. Ze ambiente aldetikan, lasterketako
orografiare gogorra da, baina polita da, eta gero ja errenteriko paso hori, eta ja Donostian sartze hori, eta jendien animuak eta bar, ba, nik uste asko betetzeguela, eta esate izute. Igual urtero egiteko, bueno, nik esango, baina bizitzan behin egiteko, ba, aukera polita. Claro, urteko egiteko dedikazioa ere eskatzen du, ez? Bai, bueno, gure kasuan, gure entrenatzailea, ba, pixkat helburu bezala jartzen du, ba, aire librean, pistan, eta bueno, ba, claro, gero cross batzuk ere bai, baina, claro, ja azten basea behobia prestatzen, ba, izango litzatekela, ba, saroan izateala, ba, ja, ba, nahi du esan, udaran aia zibertezula, ba, entrenamentu nahiko potentia sartzen, eta orduan, ba, bueno, behobia iristezea forma on batian, eta gero hilabete asko dituzu aurretikan, ba hori, zure helburura iristeko. Orduan, ba, pixkat denboraldiak kudeatzeko igual ez dela horren erresa, baina, bueno, azkenean urtero egiteko ez dit ikusten pega ondirikan, hori, askotan forma gokienean etxe iritsiko, baina, bueno. Eta cross bat? Crossa, ba, betu, crossa beti izan da niretzako lasterketarikan Hobena. bai, politena edo, ja, negu girua, jutesea, hotza, lokatza, ez dakit, Aventura. bai, xarma daka, azkenean jutesea ikuste zu zirkuitua, iltzia jarriko dizkiot behatzikoak, amabikoak, eta gero da, non erlojoak inaztu itezean, porque han kilometro guztiak desberdina dira, kilometro atalde hartu ba, 30 eta igual urrengo 40, osea, ez daka zer ikusikan. Orduan, ba, nik uste disfrutatzeko karrera diala, sufritzeko ere bai, eta bueno, ja cross internazionalak korritu esko, ba, azte buru ontain izan lasartekoa eta holakoak, baina jende hon horrekin, edo zure idoloak diren jende horrekin, ba, salida konpartitzea, ba, oso polita da, eta hori ere noizean behin egiteko oso interesgarria da. Zuriari berez, zer eman dizu korrikak? Ba, korrikak, ze eman dira? Ba, bueno, ba, azkenean netorren kirol bat egitetikan, baina, bueno, ezin da konparatu, ba, atletismoa dakan exigentzia, ba, futbolak gure mailan zekan exigentziakin, eta, ba, matezu, bizitzeko era bat desela, no? Azkenean rutina bat hartzezu, egunero entrenamentuak, zaintzeza gehiago, ba hori, azkenean hartzezu bizitzeko era bat, eta gero aparte, bueno, ba, guk adibidez Donostian entrenatzen dugu astean 3 aldiz, eta sortzen den lagun taldea, ba, azkenean familia da, azkenean emaitzaz aratago, ba, bueno, ba, jutea azte arte, ostegun igandean entrenatzea eta lagun talde horrekin, ba, halako familia hori sortzea, ba, eta, bueno, eta gero aparte lasterketa guztitan sortzen diran amistade guztia, no? Laguna, osea, konpetitzeko orduan denak era aurkariak, baina bukatutakoan, ba, eskua eman eta laguna, beha, osea, azkenean, eta hori, ba, esango nuke, halako adizioa sortzeula, porque momentu asko daude, atletismoan ez dezula, ba, azte artean entrenamentu dukau lerre eginda, eta zarezu, bueno, ni gaur aurrena eta azkena, ez ditu gehiago zapatia jantziko. Baina gero zoaz hilabete bat korrik egin gabe, ba, lesio bat editateo zerbait, eta dakazu halako, ba hori, berde zula, no? Adizio puntu hori sortzeizu, eta nik uste osotasunean, ba, puntuanak elkartzen, ba, asko mateula atletismoak, niri bereziki. Nola gainditzen du korrikalari batek halako frustrazioak, ze jarri dezu lesio baten adibidea, Bueno, gogoak juten zakizu, ez? bai, bueno, frustrazioa, azkenean momentuan bai zaude, ba, pixkat etxita edo pixkat burumakur, no? Jo, ba, lesioa, hau, askotan gaina izatean lesio batzuk ez dakizu landonik etortzen dira, ba, belaneko tendinitis txikia, baina luzatzen direla, eta hau eta bestea, baina gero hotzean pentsatuta, ba, azkenean dira txikeriak, azkenean atletismoaren parte da, bizitzaren parte da, eta zarezu, bueno, hause izatea, eta bueno, horrek ere askotan
erakuste dizu, indartsuago bueltatzen, gauza gehiago baloratzen, eta zer diren benetan garrantzizko gauzak, eta, bueno, horrelako txikikeriak, ez direla ezer ez. Zerrelaka zure ustez atletismoak beste kirolak ez dutena. Bueno, atletismoak zer dauka? Bueno, nik egia esan ez ditut kirol gehiagin. Baina, bueno, futbolakin konparatuta, nire kasuan behintzat, disiplina askoz ere gehiago behar da, azkenean, nahiz eta guretako joi bat izan, hartze duzu zure bizitzaren parte da bezala, azkenean eguneroko entrenamentuak, elikadurak, deskantxoak, azkenean momentu irista, dena nahiko gogorra egiten dela, no? Baina, bueno, azkenean gero konpensatzen horrek denak, eta, nik uste orokorrian dela gogorragoa denean, baina gaina izatera bakarkako kirol bat, orduan satisfazioa da ere bai pertsonala, no? Azkenean, taleko zerbait denean, azkenean zu gutxiago igual aldezu egin edo gehiago, baina, azkenean talde bat da garrantzitsua, no? Kasu honetan, zuk zure lana da, osotasunean, lortzen dezuna, eta, aspektu hortan, osoago sentitzen zara. Baina, futbolak emango zuzuna bai, alako oinarri moduko bat atletismoako ez? Garbi dago, azkenean, hombre, beste disiplina mota bat zen, baina entrenamentuak, taldeko lan hori, kiroleakeko gogo hori, azte burutan izatea guan konpetizioaren bezala baleno partidua, azte guztian pixkat pentsatzen aurkaria nolakoa zen, hau bestea, hori garbi dago, azkenean nahiz eta kirol desberdinak izan, batek bestea lagundu izan didala. Ez zagin nugu futbola, atletismoa, zure kasunko beka, baina behin eskola bukatuta zer ikasi zenun. Ni gehi esan eskolan ez zenitzala oso, nabagarri nintzen pixkat alperra. Gero atletismoako adibidez, baneiz nahikoa langilea eta nire lan postoren, nahiko langile txukuna naizela pentsatzen dut. Igual bestek ez dut hori pentsatzeko, baina batxilleratu ikasi nun eta unibertsitatera juteko gogo askorik ez naukan, gaina nire ikusten nun ingenieritza ikasten eta ordu esente egomertzie da hor, eta egin duen goi mailako ziklo bat, mekanizazioa, eta egin dituen praktikak, hori ja 19 urtekin sartu nintzen praktiketan, Zumaian bertan mekanizazio munduko enpresa batean, eta 15 urte egin ditu antxe lanean bertan, así que ez nago kejatzeko. Nola balobatuko ez zenuke hogain egin duzun errepidea, bai lanean eta bai atletismo biak batuta. Biak batuta? Bai. Lanean esaten dizut, 15 urte nijoa lantoki berdinean, eta, aurrengo egunetik ondo tratatu dute bai enpresako bai lankideek, nire ere lana gustatzen zait, gustora juten naiz, entre comillas, goizeko 5:00 ikatzari bajotzen unean ez da oso gustagarria, baina, hori, nahiko gustora juten naiz, eta atletismoko bidea, hoxe, zerbait da guk nahi duguna egiten, momentu askotan gogorra egiten da, baina ez dugu inorre derrigortzen, eta orduan, iruditzen zait, hori, askoz ere gehiago emate digula kendu baino. Orduan, momentu hortan, bizitzan iruditzen zait, nire oinarretako badela atletismoa, eta, momentuan bintzat, hori egiten gozatu, sufritzen ere bai, baina gozatu.
eskertzen dizugu momentu hau gukin pasatzea, beraz, mila esker etortzeagatik. Bueno, plazer bat izan da, eta, bueno, badakizu edozertako hemen gaudela, eta, beste bateako edo lo que sea, kontatu nirekin, bale? Nire plazera nire izan da. Bilarako diegu, osoan geba guga ikuslei. Bueno, Eugeniren txokotikan musa handi bat, bale? Venga, Agur. ondo segi.